Arratsaldeon. Elita Enara, Eli zurekin hasiko gara, zer da zikloan? Zuek esan dezuten bezala, norberak bere hilerokoaren jarraipen egiteko aplikazio bat da, euskeraz, zegolako. Eta hoxe da, laburtu bilduta hori da. Bai, Enara, esan dugu horrelako aplikazioak badirela, bat baino gehiago gainera, baina zergatik erabaki zenuten orduan zuek beste bat sortzea? Garrantzitsua zen euskeraz egitea, hori lehenbiziko oinarri garrantzitsua, beste aldere bai garrantzitsua ikusten dugu guk Aragorputz kooperatibatik ibilbide hau hilerokoaren eta ziklikutasunaren kultura guzti hau feminismotik egiten dugu, eta hortaz ere hor badago beste balio erantzi bat, eta datuak ere bakarrik gure gain daudelako. Eta behin eta berriz errepikatzen dugun zerbait da, ze azken fina badakigu aplikazioak erozta gehiago erabiltzen ditugula, baina ez dakigu ez darez gertatzen den datu horiekin. Aragorputz kooperatiba aipatu duzu, laguntza izan duzuelako, ezta? Zertan lagundu dizu, nolakoa izan da elkarlan hori? Bai, lehenik eta behin, Iametzatik nator ni, eta Iametzan duela urte batzuk bururatu zitzaigun, zuek esan dezuten bezala, normalian horrelako aplikazioak beste hizkuntza batzuetan daudela, eta euskeraz ez zegoela horrelako ezer. Gu garapen enpresa izan da, gure ekimenez edo abiatu ginen proiektu honetan, eta bide horretan topatu ginen Enararekin eta Aragorputz elkartearekin, eta jakinik bereiek hilerokoaren gaian lanean ari direla, hor deskubrimentu bat izan zen, pila bat ikasi genuen baita ere bereiekin, berak esan duen bezala hilerokoaren ikuspegia edo hilerokoaren lanketa ikuspegi feminista batetik eraikitzen, eta pixkat hor hasi zen ibilbidea, eta gaur egun bereientzat garrantzitsua da tresnaren erabilera, bereiek formazio saioak eta emate dituztelako, eta horrela hasi ginen, ez? Eta niretzat garrantzitsua da, aipatu du hasiera-hasieratik nola ziklikoak, garen, eta askotan, ez dakit nerabeak edo helduak, erabiltzaileak horien perfila nolakoa dan, baina jakitun gara ziklikoak garela eta hilekoak zenbat eragiten digun bai jetxi aurretik, bai gaudenean, bai ondoren, jakitun gara? Ez, oraindik ez, asko egiten gabiltza eta saiakera handia, eta aurreko feministei ere beti gure gogorea, baina oraindik ere gizarte oso lineal batean bizi gara, eta ziklikotasunaren aitortza ez dago. Hortaz ere guretzat kanal guztiak, guretzat Aragorputzentzat, eta hori esplizitu inbar dut aplikazioak berez guk ez dugu egiten pantailen alde, gera gehiago idaztekoa, ere bai kultura komunitarioa sortzekoa, joatea bat abesteari kontatzen eta saioak ematen eta baina bagenekien aplikazio batek ere aukera asko ematen dizkigula oinarri sendo bat sortzeko, eta azkenean erregistro hori egunerokoan ere badelako tresna egokia, baina oraindik urruti gaude. Nik aplikazioa hementxe daukat, momentu hontan zabalduta, eta ez dakit pantailan ikusteko aukerarik izango dugu, baina horrela behintzat aukera izango genuke hori da hementxe dago, ezta? Pantaila handian ikusten duguna. Hau litzateke, ziklo oso bat, ezta, Eli? Azalduko diguzu, nik hemen daukat, eta hemen mugituko baldin bano, eguna aldatuko litzateke, hemen ovulazioa, pentsatze dut egongo litzatekela, eta hemen goian, mugizonen ez, baina hemen gorrian hilekoko egunak, ezta? Bai, zuk erregistroa egiten duzun momentuan, galdera batzuk egite dizkizu, hor, zure buruaren inguruko ezagutza bat dago, ez, normalki zer iraupen daukaten zure zikloek eta bar, baina, ez da matematika. Ez noski. Orduan, zuk esan duzun bezala, bai, ohiko ziklo baten faseak daude, baina gehiago aplikazioa da norbere buru ezagutzeko eta momentu bakoitzean ze energia, ze animikoki nola aurkitzen zean eta horren erregistroa eukitzeko eta Enarak esan du bezala zeure burua ere ezagutzen juteko. Ez dugu nahi hainbeste sortzea aplikazio bat ordunaldiak bultzatzeko edo saiesteko edo gehiago da bideratuta dago hori norberaren erregistro eta norberaren ezagutza bultzatzeko. Bai, hemen ikusten dugu datu jarri ditzaken norberak, ezta? Nola sentitzen den norbera fluxua zenbatekoa den ikusten dugu, eta ondoren emozioak, poza, lasaitasuna, xamurtasuna, ondoezak, nungo minak esate baterako, energia, zenbateko energia, portaera, hortxe, bakoitzak bereak jarri ditzake, ezta? Hori da. Egunero hori da helburua. Elikatu egin behar da, ezta? Balio izateko, ezta, Enara? Hori da, bai. Azkenean guk elikzioen bezala autoezagutzarako tresna bat da, beti ere kontuan izan da autoezagutza hori komunitario bilakatzea. Honeri Aragorputzen garrantzi asko ematen digu, ze badakigu hilerokoaren bueltako mina, gaitzak eta bar, oso modu isolatuan bakarrik, kulpaz beterik eta bar bizi ditugula. Hortaz,
ere mugimendu guzti hau kolektibo izatea guretzat oso garrantzitsua da, eta hemen jakingo genuen hori gure tendentziak, ez, eta gure gorputzaren barruan dantza hormonal horrek ze joerak dituen. Eta hemen ikusten dugu ondoren egutegi batean sartu gaitezke, Eli, eta hemen berak aplikazioak egiten duen aurre ikuspena, ez da guk sartu dizkiogun datuen arabera. Hori xelitzateke, ez da? Hori da, bai, eta berak esan duna, gero ere, estadistikekin konsultatzea daukazu, aurretiaz, sartu dezun informazio hori, hor ulertu zure joerak edo zure zikloan dauden gora berak, hori da pixkat helburua. Eta berak esan duen bezala, beste helburu bat da, datu hauekin, erabilera, ikerketa erabilera bat, erabilera komunitario bat egitea, eta ez saltzea marka bati adibidez, bertan sartuta dauden datuak beste erabilera bat egiteko. Eta enara, aplikazio hau sortzerako garaian, zeintzu dira topatu dituzuen pareta edo oztopo handienak? Ze izan da zailena zuentzat? Zaila oraindik ere, esan dezakegu badela, badauka sendotasun bat, baina oraindik ere baditugu buruan hainbat hobekuntza eta hainbat aukera, olako ere bai munduak emate ditu hainbat aukera, baina erronketako bat bada, lehen aipatzen genuna, ez garela matematika, eta gainera ez dugu lan nahi matematika izan, ez? Ordan hor, hilerokoaren zikloak dituen subjetibidade guztiak lortzea batzen, nolabait estandar batean, edo formula matematiko batzuen baitan, ez da erreixa, gure programatzaile Julen ere mendikan musio handi bat, ze pazientzia handia dauka honekin, eta hori bada erronketako bat, eta gero ere beste erronka garrantzitsua ez lehen aipatzen genuna, oraindik ere hilerokoaz hitz egitea, hortxengoaz, baina ez da gauza bat erreixa, orduan, poliki-poliki. Eta nolako harrera izan duzu, Bueno, gaur egun 1200 erabiltzaile registratu daude, horrek ez du esan nahi erabiltzaile guztiak eligatzen dutenik egunero, aplikazioa eta bar. Egia da, duela gutxi egin zenutela azterketa txiki bat, 500 erabiltzaile aktiboenekin edo, eta hor emaitza batzuk bazeudela, ez? Oso, ongi. Aurrera jarraituko dugu, ez da? Beste lagun bat